iritsi da. Kimetz, etorriko da. Gora. Pagoa, zen. Gora, ale. Kaixo nire kalasker maitea. Kaixo, zer modu zarete? Ondo. Bueno, aizue. Deabruaren doinua zaritu zarete, baina badakizue, hemen deabrurik handiena, ni naizela. Eta gaurkoan, zilibitua hementxe daukat nik. Ze arbitroa bilakatuko naiz gaur. Kontua izango da, zelai bat izango duzue, bi zulorekin eta buru hortik sartuko duzue. Eta hankak erabili gabe, putz egin beharko duzue pelota zulotik sartzeko. Bueno, aizue, bazuek pres bali mazaudete. Eta zuek ere bai, bazen jolastera. Bueno, bikote, ikusten duzue hementxe futzbol zelaia. Zer modu zabete? Bikain. Bai, birikak prest, entrenatuta. Oso entrenatuta. Eta badakizue, iskinetako zuloetan sartu behar duzue, beraz. Zorte hon bioi. Bale. Hementxe, nire zilibitoa. Biro, bat. Eta pelota lehenengo putza izugarrizko egin du Aritzek, baina ala ere bere aldea... Epa, bueno, azkarraritu zara, baina zuzaritu zara, entrenatzen ala. Entrenatu egin du. Eta Aritz fuerte hasi da orain baina bere aldean dago pelota eta sartzear dago, baina oraindik ere errebantxa egiteko aukera badauka, buelta eman dio eta bestaldera joan da pelota, baina Xabikor jarraitzen du fuerte putza egiten eta berriz sartu du. Bueno, Aritz. Bueno, ikote, iritsi da zuen txanda. Prestat zaudete? Bai. Iru, bi, bat. Haneko gorputz egin du, baina Jurgik berriz ere fuerte itzuli dio eta aurrera doa. Berriz ere kanpoz aldatu dira eta berriz aldatzen hortxa dira burrukan bien artean. Eta hanek gogor diardu eta kanpora joan da pelota hortxe beste bat. Eta gola sartu du Haneko oso ondo, hortxe beste pelota bat, Jurgi eman egurra beste bat sartu dezakezu, benga ba, horrela empate egingo duztu, benga, eta Hanek beste bat sartu du oso ondo, Jurgi hau da zure aukera hirugarrengoan, bai, eta ia sartu du gola, baina eskinen ez da sartu, eta Hanek berriz ere bestaldera eraman du oso ondo, sartu du, eta beste bat ere ia sartzerak, baina ez, Hanek defentsa oso ona izan du eta bestaldera itzuli dio pelota, baina berriz ere Jurgi topera itzuli dio bere aldera, eta ia sartu du, baina hortxe da hil tentsioan, eta bestaldera itzuli da pelota, eta kanpoa hautsi egingo dute, baina bueno, gola sartu du Jurgik eta azkenengo pelota hortxe daukazue, eman egurra bikote, eta Jurgi, esango nuke, irabazi egin duzula, zorionak. Mareatu naiz, Ba, nire bai. Espero dut etxean ere ondo pasa duzuela. Muxo erralde bat eta hurrengo astera arte. Agur!